Enpresa gauza gaizki egiten ari da. Oraindik ez ditu langileekin kontu ekonomiko guztiak konpondu. Nominak eta atzerapen guztiak ordaindu gabe dituelarik. Hortaz aparte, zikin jokatzen ari da enpresa. Hau da, erearen negoziazio garaian informatikako serbidorea Azpeitiatik Jerezera eraman zuen. Orain, abenduan, enpresa barruko estruktura batzuk desmontatzen egon da. Hori ziurtatzeko komitea saiatu da enpresan sartzen, baina sarrera ukatu digute. Inspektorearen txostenaren zai gaude. Gogoratu, enpresa martxan ipintzeko prest egon behar dela epaiketarekin amaitu arte, eta ez dugu onartuko lantegia deskapitalizatzea. Tristea da, olako pertsonaia Espainiako gobernuek, ezarritako erreformek, patronalari ematen dizkion aukera desberdina baliatuz herri osoko bizitza arriskoan ipintzea errudun sentimendu izpirik gabe. Eta guk bitartean Madrilen enpresaren arrokeraren aurrean langileen dignitatea eta arrazoiak defendatuko ditugu. Mila esker guztioi.